Ipuinak sortzeko teknikak. Gianni Rodari idazle, kazetari eta pedagogo italiar ospetsua izan zen. Bereziki haur literaturan eta sormenaren pedagogian egindako lanagatik ezaguna. Rodarik uste zuen sormena ez zela dohain bat, teknika eta ariketen bidez landu eta irakatsi zitekeen trebetasun bat baizik. Hona hemen Gianniren gramatika dela fantasia liburutik ateratako istorioak sortzeko 3 teknika ezagun. Binomio fantastikoa. Bi hitz guztiz desberdin, elkarrengandik urrun eta inolako lotura logikorik ez dutenak aukeratzean datzan teknika da, hitz horiek elkarrekin jartzean. Burmuinak ustekabeko irudi bat sortu eta bien arteko zentzu narratibo bat bilatu behar du. Eta horrela istorioak sortu. Prozesuak 4 urrats ditu funtsean. 1. Bi hitz aukeratu. Zoriz bi izen edo kontzeptu oso desberdin hautatu. 2. Tentsioa sortu. Hitzak elkarren ondoan jarri. Adibidez, txapela eta hegazkina. 3. Lotura bilatu. Galdetu zergatik dauden bi gauza horiek elkarrekin. Zergatik darama hegazkinak txapela? 4. Istorioa garatu. Galdera horri erantzunez, narrazio bat sortu. Adibidez, hegazkinak ezin zuen aireratu, ez bere txapela gabe. Txapel gorri hura, bere aititerena, ezinbestekoa zen aerodinamikarako. Ura jarri eta hegazkinak berehala egin zuen zaunka, pozik. Baita hegan ere. Hipotesi fantastikoa. Teknika honen oinarria galdera bat egitea da. Ia beti zer gertatuko litzateke edo antzeko batekin hasita. Galdera honek egoera erreal edo arrunt bat hartzen du, eta elementu fantastiko edo absurdu bat gehitzen dio. Mundua ezagutzen dugun bezala hartu eta arau bat haustean datza. Adibidez, zer gertatuko litzateke arrain bat hegan hasiko balitz? Edo, zer gertatuko litzateke marrubiek sudurra izango balute? Aurrizki arbitrarioa. Teknika hau aurrizki bat, adibidez, des, super, anti, aukeratzean eta hitz arrunt bati nahita hitzastean datza. Hitz horren esanaiari guztiz kontra egiten dion zentzu berri bat sortzeko. Adibidez, des txakurra, txakur bat da, baina zaunka egin beharrean, matematikako ekuazioak erantzuten ditu. Teknika hauek sormen ariketa sinpleak dira. Pentsamendu logikoa alde batera utzi eta ezusteko narratiboak aurkitzeko. Hauetako zein erabiltzen ausartuko zara?